Arabaz nor arduratu da, azkeneko urteetan eta lehenagotik be. Eusko Alderdi Jeltzalea, besteak jaramonik ez, azken baten lau diputatu baino aukeratzen ez diralako, baina guretzako gure bihotzean dago. Araba, bueno, Euskal Herriko zati bat dalako, garrantzitsua. Bere industriarako, ba, tarifa elektrikoa jeistea lortu ingen duen. Irigintzan, Gasteizerako, ia 2 milioi euro lortuz, depurazioa Nerbioi aldean, estaduak egin biharreko obrak etziran egiten, azkenian lortu ingen duen, eta la ordutakoa Forondan, abiadura handiko trenaren sarrera Gasteizen, burdinbide igarobideak, ez da, ba, aretakoa ja, egin da, Amurriokoa obretan, beste batzuk euren proiektua definituta, hainbeste proiektu Arabarako, hainbeste proiektu, jorratu indirenak eta lortu egin direnak. Hoixe da eginkizuna, guk Arabaren aldeko agenda bat aurkeztu aldugu. Sozialistak, zelaren bitartez, Arabaren kontrako agenda bat. Berak errekurtzoa erretiratu nahi izan ezabalako, orain Arabarrek beka gitxiago eta beka hoien kopurua, diru jaso leiteken dirua, txikiago izango da. Dana zer, ba, herritar guztien, estatuko herritar guztiak, ba, bardintzeko, baina berantza. Hori ez da gure ideia, gauzak bardintzeko. Eta Partido Popularrak zer aldeztu da Arabaren alde. Arabaren onura, autogobernu handatza. Eta berak otzailean aurkeztu eban proposamen bat senaduan, Gernikako estatutuaren kompetentziak bete ezeitezan. Hori alda gobernuaren alde jokatzea, hori alda Arabarren alde jokatzea, ez, bide batez, Bilduk azkeneko beken, Euskal Gobernuaren beken kontrako botua emoneman Eusko Legebiltzarrean. Beraz, emoitzak politikan zein dan zure jokabidea, nundik jartzen dozu abiadura, nundik dagon bidea, printzipio sendoak eukitea, eta beste aldetik, emoitza konkretuak, onura dakarrenak herritar guztientzat. Hori da gure bidea eta horretan jarraituko dugu urrengo urteetan.